Lourdes Iriondo Ezgira Alferrik pasako dokumentala Donapaleun erakutsiko dute larunbat arratsuntan berehala. Egileekin solase eginen dugu. Arratsalde hone ikusentzuleok ez gara pantaila handitik gehiegi urrunduko gaur Donibane Loitzuneko zineman eta FIPADOK dokumentalen nazioarteko festivalean sartu atera bat eginen baitugu. Asteragoaz. Euskal Herrian euskarazek agerraldi masibo bat deitu du biharko Baionan, 12an Pirinio Atlantikoetako departamentuaren egoitzaren aitzinean euskaraz bizi nahi dugu lelopean. Halaber, egoitzan bertan euskararen aldeko pintaketa bat egiteagatik datorren ostegunean epaituko dituzten laukideak babestuko dituzte. Euskalgintzara baliabide gehiago bideratzeko exigetuko dute eta euskaldunak bigarren mailako herritar gisa tratatzen dituztela ere salatuko dute. Hain justu ostegunean euskaraz deklaratzea eskatuko dute eta uzten ez badiete deklaratzeari uko eginen diote. Goazen telesailaren denboraldiko azken atala gaur gauean eskainiko dugu Euskal Telebistan, aintzin estrenaldia atzo arratsaldean egin zen Donibane Loizunen 10. aldiko segidan herri urratsen alde. Guretzako berezia da herri urratsen alde egiten den ekitaldi bat dalako, bai ikastolen alde egiten den euskera bultzatzeko egiten den beste ekitaldi hainbaten barruan egiten den ekitaldi bat dalako. Eta hemen egia da euskeraren egoera hegoaldearekin alderatuta beste realitate batean dagoela eta oso garrantzitsua da azken batean bultzatzea fikziotikan eta beste euskerazko edukietatik. Nik uste dut atal nahiko hunkigarria dela urtengoa, emozioa ere badago eta bisita sorpresaren bat ere eukiko dugu. Goazen telesailaren azken atala gaur Euskal Telebistan eta baita primeran aplikazioan. Aujourd'hui, c'est un fait. Miarritzen FIPADOK festivalean bada nuntzerrikus egun hauetan dokumental andana erakusten dute batzu leian mundua hobeki ulertzeko lan hauen artean ustelkeriaren kontrako borrokak. Poursuivis dans des affaires de financement occulte ne peuvent se soustraire à la justice. Nazioartea ere bai Ukrainari begirada bat eskainiz. Окажусь на войне и eta kultura ere nola ez, Akelarre bezalako talde mitikoaren ibilbidea gogoratuz. C'est quoi la danse pour toi? Thierry Malandin koreografoaren ibilbidea ere bai, Eduardo Txillidaren bizia ere, leia irabazi edo ez, denentzat aski garrantzitsua da sailkatua izatea eta egun hauetan Miarritzen ikusgai izatea. Ikaragarrizko garrantzia, azkenean FIPADOK badaka bere pisua, dokumentai arloan eta inguruan, eta proiektu hau badakizute dokumentalak ez dira egiten, ez da zinea bezala dakatela ez dakit bere momentuan da ikaragarrizko arrakasta eta gero erretzen dira nola bait, azkenean dokumentalak dakate beste bizitza mota bat, mantxo doazte, Aitona bezala, mantxo baina etengabe, eta noski gaude 2026an, dokumentala 24ean aurkeztu zen Donostiko festivalean, zinemaldian, eta oraindikan halako harrera edukitzea eta honek orain ere bai bultzada ematea, oso garrantzitsua da dokumentalarentzat eta bai. Hemen Miarritzen FIPADOK festivalaren 8. edizionetan zenbait egunez, 35 herrialdetako 150 dokumental baino gehiago erakutsi dituzte gaur egungo kontuak, jendartearen gaiak, ekologia ere bai. Egiazko historiak eta gaur egungo gogoetak horiek oro eta gehiago telebista gintza burutsua egin litekeela frogatzen baitu urtero FIPADOK festivalak.
Quand on voit des parcelles, je prends... Lourdes Iriondo artista aitzindaria zena ohoratua, kantaldiak, pastorala, heldu den udan Siberuan, eta filma bat ere, Donapaleon erakutsiko dute larun bat arratsean. Lourdesen irudi bat eman digute beti eta guk beste aitortza bat egin nahi genion berak egindako lan guztiari. Etzun bakarrik abestu, etzun bakarrik 8 urte edo hamarkada batean abestu, gauza asko inzitun gure kulturaren transmisioaren alde, ezta? Eta umeekin ere lan pila bat egintzun. Eta guretzat etzaio aitortu lan hori edo isilean gelditu da, edo ez dakalako holtzak duen lustrea edo, baina guk ere aitortza hori egin nahi genion eta berarekin batea beste hainbat emakumeri lan hori egin dutena. Lourdes letragilea zen, baita ere, eta gero literaturan jardun zuen, antzerkia ere idatzi zuen, zuzendu baita ere, talde bat sortu zuen, beraz lan asko egin zuen. Nik uste Lourdes Iriondo ez dela gogoratu, agian artikulu batzuk eta idatzi dira, baina idatzi diren horiek iruditzen zaigu oso partzialak izan direla, eta zutela hola ikuspegi bastante zaharkitu bat edo... Lourdes beti Xabier Leteren emaztetzat hartu da, esan genezake Xabier Lourdesen zen arrazala, ezta? Eta Xabier berak ere esaten du, batzutan gertatzen diala alako gauza, ez ulertzea, beste hitz bat esaten du, baina hasieran Lourdesan abeslaria, Lourdesan ezaguna, eta orain badirudi Lourdes desagertu dela eta bera dela, ezta? Hausnarketa hori egin beharko litzateke, inor ez dela bestearen dena gehala denon sostengu eta batek aurrera egiteko besteak ere horreon behar duela. Lourdes Iriondo ez gira alferrik pasako dokumentalaren proiektzioa larun batuntan Donapaleuko zinemagelan arratseko 8:30 Otsailaren 19an Lourdes Iriondori buruzko hitzaldia eskainiko dute Leire eta Aintzak Azamaiu Elkegarai Aizpek, haiek idatzi duten Lourdes Iriondoren biziari buruzko pastorala eskainiko du beren egiak xoutak heldu den udan. Arratsaldeon ikusentzuleoko ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko momentua heldu zaigu eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Eta hasteko gaur Azparneko Suriatean iraganen den kontzertu bat aipatuko dizuet, hain zuzen Ekizak kontzertu bat proposatuko baitu. Gune harra berritu dute eta urtarrilean ireki ondotik ekitaldiak proposatzen hasi dira. Jurgi Ekizak 2014an bere bakarkako ibilbideari hasiera eman zion eta 2015ean bere lehen bakarkako diskoa kaleratu zuen. Argitzala bere azken diskoa aurkezteko helburuz Euskal Herri osoan gaindi kontzertuak proposatzen ditu eta bere azken diskoa 11 kantuz osatuta dago eta bertan pop rock soinuak lantzen ditu. Ekizak beraz kontzertua proposatuko du gaueko 8:00 aurrera eta doainik izango da. Eta beste plan bat, beraz orain Mairen esku. Bai, beraz, nik bihar Muskilden Herriko Gelan iraganen den Aldapan filmaren proiektzioa aurkeztuko dizuet. Pirinioetan Aran Ibargurenek, Oian Konorek eta Txomin Durgoiek egindako filma da. Filmak mendia azkia norbere adierazpena, mendiarekin duguna remana eta aldaketa klimatikoa ditu ardatz. Proiektzioaren ondoren solasaldia ere izanen da filmaren egileekin. Ekitaldia Muskildiko komiteak du antolatzen, korrika kulturalaren kari eta filmaren proiektzioa 8 iraganen da, euskaraz. Osongi, beraz, film proiektzio batetik noragoaz, beraz, orain Franken esku beste proiektzio bat edo beste emanaldi bat, zer dugu? Siberurat goaz gu ere, gogoratu igandean, maskaradak lexantzun izanen ditugula, ibiltzen dira erri-zerri, hori lehen gomidapena, beraz, lexantzurat igande pasa. Eta bezperan, larun batean, biajaratxean beraz, Maider,
kantari senpertarra, Baionan izanen dugula, Lekarre ostatuan, arratsaldeko 8:00 goiti, argazkian erriz, album berria plazaratu du bakarlari gisa, aspalditik ezagutzen dugu Maider, hiru soinu hirukotearekin hasi zen, kantu txapelketak ere behin-baino gehiagotan egin ditu, ibilbide luzea jadanik, naiz eta gaztea den, gaztea, bezala, badu aura ere goiti, baina zera, hortxe, izanen dela beraz bere diska berriarekin, argazkian irriz, beraz egan bezala, ez dugu maiz parada izaten, Maider taulen gainean ikusteko, baina bihar, arratseko 8:00 goiti, Lekarre ostatuan, hemen Baionan, Lapurdiko hiriburuan, hortxe, itzordua eta gonbidapena jorre. Osongi beraz, Maiderrekin bukatuko dugu gaurko saioa, gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, izan ongi!